Nik deko historia guztizia gaitxik, eta nire ustez gaur egun dausen taldien neuneko handi baten oinarriz dalez, The Beatles talde aukeratuko nabean. Bat ez beukin bien histori txiki zen, zazpi bat urte, hainbet estilo jorratu biesan, eta ba, betiko rock klasikotik ize punkea duen izen Helter Skelterreko kantak dikizelako. Nik aukeratuko nabean Tame Impalan Currents diskoa. Niretzat musika espektroa guztiz aldatu ban, musike ulertzeko modu barri bat izan zen, erabiltzen dut bezan instrumentuak, estiloa bera, psikodelia, moderno baten oinarritzen dena, eta gaur egun seguranik da gehien entzuten duen diskoa. Aukeratu genuen The Tsar, Mastodonen Crack the Sky diskoko The Tsar. Batez bidezelako lau zati, kanta bat bihurtzen da bena, zaharalko zen izan lau kanta bat egiten da bena. Eta aukeratze dut hau, batez be, dalako nik uste dut, guztetat esen estilo guztizien puntadak edo dekoz. Azken nien metal progresiboa da, baina hainbat gauza bluesero dekoz, edo rockero, edo distorsio gogorrenetako zatizek eta ikaragarri zen nietxe. Kasu horretan, aukeratuko naben Willis Drummonden so abestiko esaldi bat, urruna fantastikoa da, bakarrik urrun baita. Askotan pentsa dago gulako kanpokoa obiedala, hemengo baino, da askotan ez gara fijetan aldien dekogun gauzatan. Ba, kasu honetan, bueltan joan gondaz lehenko galdera batera, da Kevin Parker, Tame Impala taldi ebera da. Izetez bateri jolie da, baina danetarik itxen dugu, gitarri jo, abestu, baterize, bajue, sintetizadorak, dana. Eta bai musikari zein ekoizpen lanatan, beste nivel da dagoen ditzak. Bueno, gaur egun euneko handi baten streaming bidez entzuten musikie, Spotify edo dako plataformatan, eta euneko txiki baten viniloa. Viniloa etxien askotan, hori, igual momentu espezialagoak edo izaten die, vinilo bat erosi, eta lehenko biderra zentxun, ikusi barruendekone horri guztizek eta tranquila batxeko modu batera da entzuta vinilo. Ba, nik uste dute ipatagit, erokel karti dela lekue. Azkenin gure etxie da, jodugu bizpairutan, talde ezberdinekaz, eta azkenin hemen deko un ambientie beste gauza da. Bai etxeko zein kanpoko jentiegaz, dauen sarma edo dekon erretonek beste gauza bat. Ba, ja existituten ez da leku batea, trinketan titxokora. Bertan dauen urbiltasune, edo gotezan urbiltasune, beste, ezke zorakiri bat zan, talde oso handizek etorri honak, igual underground musikon oso handizek diezena, baina dekien urbiltasun hori eta sortzen den ambiente hori nik uste ez dagoela beste lekurik munduan. Igual ez dira izan munduko kontzertu denenak, baina nik hobien pasetezenak izan dira. Eta izan dira bi jaialditan eta hiru kontzertu ezberdin. Alde batetik, 2018ko Matt Cullen, Tame Impala eta Nine Inch Nails, bizek ikeragarrizek izan ziren. Eta beste alde batetik, hom taldien Sonic Blasten, Portugalen, 2019 izan. Esperientzi bat, hori, mesatara joa din moduko. Izen zen Ramonesen Road to Ruin, eta erosina ben, alako eskursio baten ikastoliegaz txikintzen joan da Bilbora, Arize dendan mitikoan, eta bestatu hori izen zela erosina ben denengo, neure dirua gazmetzen. Erositzen azkenengo diskoa, elkarrizketa honera bidien erosiot, autobusien, zez namengo baratzen zein da azkena, eta orduan erosiot Bring Me The Horizonen Amo diskoa.